Alberdi, Legazpiarra. Artista puska. Ikusten zuen, kubuakin ibiltzen da. Bai, bi hiru urte zen badamak izkizu kubuakin. Ba, 2 urte, ja. 2 urte, nola hasi zinen? Ba, aitonak beti izan ditu kubok etxen, eta orduan beti tentazioekin, eta egun baten kubo bat erosteko gogoa sartu zitzetan, erosi eta hortek hasi nintzen pixkanaka. Asiratik ondo ez zizun aterako ez da, aurrenekotik. Ikasi bergoa ez da. Bai. Eta pazientzia ez da. Baita. Eta ikasi nola, edo ze? Ba, normalen YouTubeko tutorial batekin erraz ikasten da. Eta kaskagorra izan, kaskagorra. Jonek hainbat txapelketak ere badaude, holakoak ez da, parte hartu izan du, Iruñan, Salamankan ere izan zara, ez da. Bai, eta beraiek, beak, gurasoekin batera, Legazpi nola da, Rubik Open o Rubik? Osa, Legazpi Open. Legazpi Open. Txapelketa antolatu zen. Teiazkoa izan zen ofiziala, ez? Eta batek Europako rekorra lortu zuen. Bai, Ega, nahan geldik. Ez. Ni nahi duana da, a ber, hemen dauzkagu bi, ez da? Bai. Honek ematen du, pixkat errexagoa. Bai. Beraz, a ber, galartzen. Legazpikoak rekorra honekin nintzun, ez da? Zen baden boran? Ba, Antoni Paterak izin zon, eta erberetakoa, eta segundu bat 18 Segundu bat, Baina, eta hori media izan zen. Hori media. Baina, ondo nastuta esan nahi dut. Hola, guain guk, hau nastu dion bezala. Ofizialki nastu, txotxen, barkatu. Ofizialki nastuta. Eta nola nasten da kubo bat ofizialki? Ba, dau web horri bat bezala, nasketa generatzen zuzuna. Bale. Nik nastuko dut dago ofizialki, zuk ere bai galartza? Hau, listo. Hau, zua dia, Jon, kontuz. Zuko zenbaten ingo zentukela ustezu? 5 segundu inguru. 5 segundu inguru. 5 segundu? Ikusiko dugu, bai? Venga, bai, klaro. A ver, ba, etxoen, ahora beiratik martu pixkat. Hemen daukat demora. Bere segundero. Ahí va. A ver. Ikusi, begiratu, daukan zuloa, horrek. Erakutsi du. Vale. ¿Ves? Vamos. Ai. Eta beste hau, ze honek... Kontu julenekin alubita xaparata. Ari naiz extraofizialkin hasten badez, hau zenbat demoran bestela ingo zenuk ez du. Ba, 20 segundu. 20 segundutan? Baina, ez behiratu. Ondo nastuta ere bai? Uste bai, ez. Marito! Nik uste... Behiratu horrena, bai, aztertu. Rubik kubo. Ondo nastuta dago, Jon? Bale, utzi konzentratzen, venga. Oso ondo. Gero eta txukunago dago kubo hori. Atzamarrak ere, aliak. Ez que hor... Eta nastu diot malaletxe askorekin. Bai, sinizta izuz. Buah! Listo? Buah! 20 segundu! Aizu! Tope! Eta penetan esan azit, Julen pixka, Bai, nastu diot, ondo nastuta. Ba, sorte hon, Jon. Jon, zorionak. Bai. Segiola. Dejo mezula, txau, beste hau,